Mintzola ahozko lantegiaren bokazioetako bat, besteak beste, da beste generoei ekarpenak egitea, eta kasu hontan antzerki zale elkartearekin elkarlanean aritu gara. 105 antzerki zaleek parte hartu dute, ez da ahuntzaren gauerdiko ez dula, eta zentzu hortan harro egoteko moduan daude antzerki zaleak ere. Dokumentazio egitasmo hori Xenpelar Dokumentazio Zentroak bertsolaritzan daukan eskarmentutik abiatuta eginda. Orain arteko ekarpenak egiteko gauza izan da Mintzola ahozko lantegia, baina hemendik aurrera begibistakoa dan bezala antzerkizalei dagokie eta euren esku uzten dugu gure eskarmentutik eta dakigunetik egin duguna hemendik aurrerakoa eurek egin beharrekoa da. Noski gu hemen izango gara, edozein beharri erantzuteko aldeun mailan. Eta suerte dana eta animo aurrera egin dezaten. 2 urtetan, urtebete eta erdian edo egin dugun prozesua EASE eta Mintzolaren artean oso polita izan da. Horri gutzetik abiatu ginean, Xenpelar Dokumentazio Zentroko esperientzia jarri dugu dokumentazioan, eta antzerkizaleen jakintza bildu dugu, eta horren emaitza izan da gaur aurkezten ari garen txostena. Proposamen bat da, txosten honen proposamena da, eta nahiko genuke lagungarri izatea etorkizunean dokumentazio egitasmoa martxan jartzeko. Irikia da, bidean segurutik aldatu eta egokitu beharreko gauzak egongo dira, baina material asko jaso da. Eginda deskribapen zehatza, 8 urtetako ibilbide bat proposatu da, eta badago zerri heldu, bai Euskal Herri mailan eta bai dokumentazio mailan, antzerki eragile erakunde dokumentazio biblioteka eta artxiboekin, elkarlan aniztasun eta eraldaketarako tresna modura proposatzen da, eta hori nahiko genuke izatea. Hori da gure behintzat eskaintza, paper zuri horretatik sortu den txosten hau. Asko eskertzen dut zegu Mintzolari egindako lan guzti hau, lujuzko bide gidari bat izan da. Eta guretzako oso garrantzitsua da dokumentazio zentroaren kontu hau, hasiera-hasieratik gure helburu garrantzitsuenetako bat izan da, antzerkiaren ondarea jaso ahal izateko leku bat edukitea, ez bakarrik jasoteko, baizik eta hortik bizi den teatroari bai pixka bat mugimendua eta emateko, ezta. Eta gure harridurarako parte hartzea oso handia izan da, 105 pertsona egon dira, 105 antzerkizale egon dira horre honetan sartuta, eta horrek erakusten dozku, benetan, ez bakarrik guk baizik eta antzerkiaren inguruan mugitzen den jende askok eta askok ikusten duela behar izan edo ezinbestekotasun hori, ezta. Eta hori, antzerkiaren ezaugarriak oso bereziak dire. Antzerkia da arte bat unean egiten dana, eta dokumentatzen ez bada hori desagertu egiten dela. Txosten honek egiten duena da, daukagu gauza zehatz bat, nondik lanean hasi, horrelako mapa edo gida bat bezalakoa da, eta guretzako garrantzitsua da, hor jasota egotea guzti hori bide bat hasteko eta antzerkizale pixkat jende dispersatua gara. Eta uste dut honek ekarriko gaituela pixka bat elkartzera eta bide zuzenago bat edo zehatzago bat gure buruan marrastera.